Gabonetako jaialdira hurbildu zareten guztioi. Egun zoragarria dugu gainera, eguzkitsua, nahiz eta bestelako eguraldia zegoen iragarrita, beraz, ederki hasiko gera. Gaurkoa, beste urtetan bezalaxe, sorpresaz beteta dugu. Ordu betetxo, ordu eta zertxo baita egongo gera elkarrekin. Bueno lehen zatiari helduak, badakizue ikastolak orkestra taldetxo bat duela. Momentu honetan orkestra talde hau, 4. DBH-en dago, 4 urtez aritu da, lehenengo DBH-etik 4. DBH-era, eta gaurko emanaldia beraiekin hasiko dugu. Orkestra, ongi etorriak, txalo bero bat. Itziarrek idaritzapean, orkestrak eskainiko digu hasteko Carmen operatik hartutako Habanera. Jarraian, Bruce Springsteenen Out in the Street. Eta gero, Esne Beltzaren Euskaraz bizi, 3 estilo ezberdi ikusteko orkestra denetarako gai dela. Gozatu beraiekin.
orkestra, zoragarri. Bueno, jasotzen duten bitartean, esango dizuet, hala uste dut behintzat, informazioa gaizki jaso ez badez, inguruan ditugun beste musikariek, eta orain sartzean daudenak, joko digute Vivaldiren negua zatia. Bitartean, pieza hau jotzen duten bitartean, zuen gaztetxoek, koroak, sarrera zoragarria eskainiko dizuete. Beraz, musikariak sartu nahi dezutenean, txalo bero bat, beste musikari guzti hau. Esaten didate hauek, orkestra lehen ikusi dugun bezala, hauek omen dira espontaneoak. Beraz, espontaneak esan dizuetan bezala, Vivaldiren negua zatia joko dute zuen gaztetxoak lekua hartzen duten bitartean. Eskerrik asko.